Eta baita ere pixka bat liburuaren historia esango izuet. Hau, 1981an izan zen bidaia, idatzia izan zen 1983an, gero publikatua 2002an, gero itzulia 2003an, eta azkenik, ibili da hortik bueltaka, eta azkenik hiriara iritsi da eta hiriak atera egin. Artitu den beste euskaldun bat, Jose Mari Uria, eta beha bukatuko du aurkezpena. Betetxe, ja, eskarrik asko.